Parte hartzea esan dut, anitza, zergaitik anitzagoa, zeren, apurka-apurka etortzen ari da Madrid aldetik, Aragoitik, Castilla León, importantena, parte hartzaileen kopuru handiena da Bizkaitarra, gutxi gora bera erdia, 150, beste 150 Gipuzkoatik, eta ja bestia dira apurrak, Araba, Nafarroa, Kantabria kopurutxu bat ere, inguruko lekuetatik. Izenik handiena, igezko ez, lehengo edizioko irabazlea Nerea Milibia, Aiako Nerea Milibia Aiarra, etorri da, ja egindu bere inskripzioa eta ziurtatu dit etorriko dela, naiz eta bere agenda nahiko aurreko astean egon zen Atxerrian, eta 19an Italia edo jungo da, eta honetan ere Malaisia edo, baina ziurtatu zidan ona etorriko zela. Hori emakumei dagokienez rekorduna, Nerea Milibia etorriko dela, eta gizonezkoi dagokienez momentu honetan Jorge Hernando Burgosekoa da niretzako favorito handiena. Posteku eta baite be, ez tala erakunde batetik, ero talde txiki batetik egin den gauza bat, naiz eta bultzatzaile nagusizek udaletxi eta eurek izen. Hor lortzen dana da, herritar asko, dozenaka herritar implikatu egin die batez be lasterketa egunean bertan, bai abitaiamento postuetan, bai bideetako kontroletan, egun horretan emidi esan, hainbat gauzatan, trafikorako laguntzen, eta nik uste dut, guri modoko herri txiki baten, hori benetan posteko edala. Ez da ikustie, danetariko jentie prest dauela olako gauzetara laguntzeko. Eta horbe, uste dut esanguratzu edala, eta guretzako posgarrize, urtetik urtera gure herri hau, atxondo, geroa eta gehiago identifikatzen dela honen modoko gertakarizekin, naturagaz, kirolagaz, olako gauzekin lotuta, eta horren adibide dugu, lasterketa hau, uda hasieran egiten den bestia, Arrasolan, kilometro vertikala, datorren hastian nengo dan hartzaitxakurren txapelketa, eta lortzen dugu nola baiteko identifikazio bat herri honegaz,